Arratsaldeon eta eskerrik asko benetan etorri zaretelako. Merezi du seguru zuek elkarren artean ezagutzea gain, gero egongo da nuntxak benetan merezi du. Merezi eta mutuko, gaur arratsaldean ona etorri izan da, seguru ez. Bueno, bromak alde batera utzita, hemen egin genuen justu ondoko gelan, mintzalagunari hasiera emateko laguntzaileekin bilera bat, hilabete batzuk. Eta, bueno, orduan laguntzaileak bakarrik ziren eta jende gutxiago zen, baina gaur hemen horrenbeste jende elkartzea, mintzalaguna egitasmo honi indar berriarekin, berriro ere ekiteko, benetan pozgarria da. Gaurkoan ere motibo eder batek ditu gaitu hemen, gure hizkuntzak, euskarak, euskaldun egiten gaituen mintzairak. Belaunaldi euskararen testigua bata besteari pasatzeari esker, gaur bezalako egunak disfrutatzeko aukera daukagu. Aurreko udal korporazioak abiatutako egitasmoa izanik, euskarako zinegotzi izandrako Petri Romerok atzo bertan esandakoak ekarri neko nituzke gaur gogora. Pozgarria da oso halako proiektuen berri izan eta denborak aurrera eginala indartzen joatea. Zer pentsatua behintzat ematen digu horrek. Eskerrak ere mintzalagunaren sustatzaile zareten hori. Nuke gehiago bultzatu nahi, esan beharreko izan da dute, eskakizun bat besterik ez egingo. Jarraitzeko bide beretik, gehiago ala gutxiago denek irabazten dugula. Eta baita ere eskerrak, parada eman ditelako zuei ezagutzeko, jende ezberdina ezagutzeko, eta azkenean bidea berazten naiz, ez? Zuek ezagututa, batzuen esperientziak, bakutzak gauza ezberdina dauzka aportatzeko, eta horietatik asko ikasi ez, eta hando hainbat jende asko ezagutzeko aukera eman ditu. Eta baita ere, eskerrak eman, zuen puntualtasunakin, eduki duzulako konstantzia bat ez, jarraitzeko mintzalagunakin askotan bizitzan hartzen ditugu gauzak eta gero uziten ditugu, ez? Eta hemen parte hartzaileak behintzat gehienak kasu, izango nuke denak ezateatik handia, jarraitu duzue, konstantzia bat erakutsi duzue, eta oso polita da. Eta nahi oso aberazgarri dituzue. Eta baita ere, batzuetako asko komentatu didazue, honi esker sortu dian iniziatiba ezberdinak. Eta hau aprobetxatu nahiko nuke, pixka propaganda egiteko, mintzalagunetako batek blog bat sortu du, dago bikote bat, gustatzen zaie sukaldaritza eta blog bat sortu dute, euskeraz, eta da sukaldaritza vegetarianoan inguru. Eta iritsi zaila, kristona, euskera praktikatuz aparte, tresnak sortu, goi aurrea emateko, eta da, hoi bai dala txarro garrian edo ez dut. Batxalo. Bueno, Ainarak eskerrak eman dizkizue guztioi eta aipatu du, sustatzaile eskerrak eman nahi dizkiela, eta nik bakarrik esan duke bukatzeko, sustatzaile zareten du, mesedez ez usteko sustatzaile izateari. Hemen zaudeten elkarteak, hemen batzuk ere ikuste ditut, bat hemen zaudetatik esan gado dutiko dut, barkatu, alako hori barri bada, baina Larramendi kultur bat zunda, zirendula eskola, Euskalduna kirol elkartea, Lasaile berrozte ikastetxea, ludoteka, eta herriko eskola guztiak daude sustatzen lan honetan, eta benetan merezi du zuek egiten duten sustapenak. Egiten. Eta izkosoak izateagatik, merezi du. Derrepentean, hau martxan jarri eta horren beste jende apuntatu balin bada, hau ez da ohikoa inun, ez da? Hau denboraren poderia lortzen da olako jende kopurua egitea, eta hori horrela izatearen meritu hau dira, zuet dena portagotea da. Orduan, mesedez, gaitezu. Importantea da bezala, Ainarak nabarmendu dena, udaleko alderdi politiko guztiak ere, hemen daude, eta hemen bertan daude, udalaren ordezkaritza guztia. Batak bestearen arrimoan, indarra ematen badugu,